Bueno, arratsalde on danoi, lehenik eta behin mila esker etortzeagatik, mila esker etortzeagatik. Hitzaldi honekin, pixkat hasiera emango diogu, ziklo honi, hitzaldien ziklo honi. Hitzaldi honen zentzua, san pixkat, erdiaroa ikasgeletatik ateratzea, hori zan, pixkat pentsatzen genuna, Azken finean, askotan gertatzen da, zientziari buruz kalean, euskera egiten degula, baina ematen du nola, zientziaren tokia, eremua, dela bakarrik unibertsitatea, Horregatik planteatu genuna izan zen, aukera, hitzaldiak euskeraz, klasetatik kanpo ematia. Konturatu gera, esan dakoa, euskararen presentzia zientifikoa oso eskasa dela, batez ere ikusten dugu interneten adibidez, lortu nahi baldin batzu, artikulu bat adibidez euskeraz ez dela aurkitzen, eta hitzaldiekin beste gertatzen da, Orduan, pixkat hitzaldi ziklo honen zentzua, izango litzateke hori, alde batetik, hemen hitzaldiak ematia, eta, interesauta dagoen, jendearekin hitz egitea, azken finean hori izango litzateke, eta baita ere, esango dizuet hau grabatuko dela, eta horrela ere, hitzaldi hauek guztiak interneten egongo direla. Planteatu deguna izan da, kartelan ikusi dezue, hitzaldi batzuk dira, gai orokorrak dira, eta, divulgatiboak ere izan nahi dugu, azken finean, dakizuen gutako batzuk irakaslea gera, eta kontua da hemen ez degula esango klaseetan esaten deguna, desberdina izango litzateke hitz egiteko modua, Zentzu horretan, kartelean ikusi zuen bezala edo karteletan lanak, hitzaldiak izango dira lehenengoa, izango dago gaur Aitor Armendarizek emango duena, pixkat nekazal gatazkei buruz Iberiar penintsulan, bigarrena izango da noblezia Euskal Herrian oker espanabil, hirugarrena Al-Andalusi buruz izango da, eta laugarrena ja izango da Euskal Herrian ere agurainen izan ere gertatzen diren gizarte gatazka batzuk. Esan dakoa, asmoa izango litzateke hitzaldi, bizkat distentsiokin hitzaldi bat ematia, eta gero nahi baldin badezue, galderak ingo ditugu, eta bizkat, gure artean hitz egingo dugu. Batez ere, beste kartel batean jartzen duen bezala, erdiaroa ikaragarri gustatzen zaigulako. Eta erdiari buruz hitz egitea ere ikaragarri gustatzen zaigu. Eta, hau da aukera, danon artean. Eta gainera, ikuste jende gutxi dagoela, orduan, suposatzen horrek, jartzen digula errezago, gero, aparte hartzeko eztabaidan, edo debatian, edo hola. Eta, hau guztia esan da, ingo diote Aitorri aurkezpena, Aitor Armendariz du izena, eta bere tesia defendatu zuen, orain dela apenas 5 hilabete, justamente aulki hartan, orduan doktorea da, eta defendatu zuen tesiaren tituloa izan zen Explotar y dominar el monte en las regiones centrales del norte de la península ibérica, siglos X-XI, memoria, acceso y violencia, tituloa esan dudan bezala, bere ikerketa lerroa edo nekazaren arteko gatazkak izango lirateke, eta, besterik gabe hitza emango diot Aitorri, eta zure txanda. Antzutzen da? Bai. Arratsaldeon, mila esker guzti etortzagatik, mila esker Jesus aurkezpenagatik, eta baita ere aintzaneri hitzaldi ziklo hau antolatzeagatik. Benetan iniziatiba oso interesgarri eta polita iruditzen zait, Jesusek esandakoagatik, azken finean eremu akademiko edo eremu zientifikotik gure ikerketak edo gure interes lerroak ateratzeko eta baita ere tonu divulgazioarekin, jendearekin partekatzeko eta are gehiago horretarako tresna euskara izatea, bai? Eta, espero dugu interesa edukitzea eta interesgarriak sortatzea gaurkoa, hurrengo hitzaldiak, eta, Jesusek esan duen moduan, eztabaidarako eta, gero hitz egiteko aukera ere sortzea, bai? Ikusi duzuen moduan, nire hitzaldiaren izenburua, uste dut ondo ikusten dela, bai. Lantzak, ezkutuak eta harriak nekazal gatazkak Iberiar penintsulaen iparraldean, 10-11 mendeetan, da, bai. Beraz,
ni hitz egingo dut edo gustatuko litzateke pixka bat planteatzea gaia, hain zuzen ere nekazal gatazken gaia kronologia horretan, bai, eta espazio horretan, zen izan da, bueno, pues Jesusek ondo esan duen moduan, nik ikertu izan dudana nire doktoregotzan, bai. Hasi baino lehen gustatuko litzaidake hausnarketa bat aurkeztea, nik nire momentuan egin nuena, eta uste dut ere bai, pues, bueno, ikuspuntu historikotik ere bai, historia gustatzen zaigunean, baitere planteatu dezakeguna, bai, eta gero, pues, nahi balduzue, amaieran berreskuratu dezakegu, bai. Eta hausnarketa hori gatazkari edo konfliktibitateari lotuta dago, batez ere guk nola ulertzen dugun violentzia izango litzateke, bai, hausnarketa honen gakoa. Azken finean, nik uste dut, eta antropologiatik landutako gai bat da, nola ulertzen dugun, edo nola uste dugun, edo hobeto esan da, zein uste dugun dela, violentziak edo indarkeriak gizartean daukan papera, bai? Eta hori oso lotuta dago gaur egun daukagun ikuspegitik, eta oso lotuta baita ere dago 19. mendean estatu liberalaren sorrerarekin nolabait antolatu zen indarkeriaren inguruko diskurtso eta harremanekin, bai? Azken finean, 19. mendean, estatu kapitalistak, estatu liberalak sortzen direnean, indarkeria bihurtzen da estatuaren monopolio bat. Bai? Hau da estatua eta bere erakundeak, erakunde armatuak noski, poliziak, segurtasun indarrak, ejertzituek, bai? Badira, nolabait indarkeria hori gauzatzeko monopolioa daukatenak. Eta horretarako zilegiztatuta daude, bai? Nolabait alako gizarte itun bat egongo litzateke, onartzen duena edo uzten duena estatuarengan eta bere erakundeengan indarkeria gauzatzeko zilegiztasun hori. Claro, zer gertatzen da, hemendik kanpo indarkeria gauzatzen denean, ulertzen da gauza bat gizartearen ordenaren aurkakoa bezala, ezta? Eta hortik, kokatu dezakegu terrorismoaren inguruan dauden jarrerak, batez ere gobernutik, bai? Azken finez izango litzateke berak gutxi gora bera, estatutik kontrolatu ezin den indarkeria hori deslegitimizatzeko diskurtsoa baita ere, bai? Azken finean, azpimarratu nahiko nuke nola, estatu liberalaren sorrearekin batera, bai, antropologoek hitz egiten dute hain zuzen ere indarkeriaren edo gatazkaren desozializazio bati buruz, hau da, indarkeria ez da galtzen du nolabait gizartean daukan papera, gizartaren aurkako gauza bat bezala erakustera begira, bai? Baina hori ez da hala. Ez da hala batez ere gizarte tradizionaletan, hau da, estatu liberalaren sorrearen aurreko gizarteetan, bai? Eta zentzu horretan, antropologoek azpimarratu duten hori, bai? Gizartearen funtzionamenduaren baitan indarkeriak daukan papera. Batez ere, baliabide sozial bat bezala, muturreko baliabide bat noski, baina baliabide bat gizartearen funtzionamenduarena dena, bai? Eta gizartearen funtzionamenduarekin lotuta dagoena, bai? Azken finean gizakintzaren kontrolerako baliabide bat izango litzateke zentzu horretatik gatazka, indarkeria, bai? Eta, alde horretatik, gizarte ezberdinen arteko, gizarte talde ezberdinen edo klase sozial nahi baldin baduzu ezberdinen arteko tentsio konstante hori bideratzeko bidea izango litzateke indarkeria, baina baita ere gizarte talde berdin baten barnean nolabait barne kohesio minimo bat bermatzeko bidea ere bai? Eta perspektiba honetatik ulertzen baldin badugu gatazka, indarkeria, guztiz, gaur egun, estatu liberalaren eraikuntzaren ostean, indarkeriak daukan funtzio guztiz desberdin bat betetzera pasatzen du. Hau da, bihurtzen da benetan gizartearen funtzionamenduari lotutako baliabide bat edo gizartearen osagai bat, bai? Hau da, pixka bat, plantatu nahi nuen hasierako hausnarketan, ulertzeko baita ere gero eramateko gure garaira, bai, Erdi Arora. Eta, sarrearekin jarraituz, pixka bat plantatu nahiko nuke nola ulertu izan da indarkeria Erdi Aroan, bai? Azken finean,
indarkeriaz eta indarkeria gauzatzeko eskumenaz hitz egiten dugunean, Erdi Aroan batez ere norengan pentsatzen dugu, batez ere nobleziarengan, zaldunengan, eta oso lotuta dago Erdi Aroko gizartearen inguruan dagoen 3 ordenen teoriarekin, bai, garaiko pentsalariek ere bai babesten zutena. Hau da, Erdi Aroko gizartea banatuta dago laboratores, oratores eta belatoresen artean, bai? Hau da, oratores, otoitz egiten dutenak eta beste 2 taldeen arimen salbazioaz arduratzen direnak, laboratores lan egiten dutenak eta beste 2 taldeak mantentzaz arduratzen direnak, eta belatoresak edo gerlariak, bai, nolabait borrokatzaz arduratzen zirenak. Orduan, zentzunetatik argita garbi violentzia honen eta gatazka honen eskuetan dagoen zerbait da, bai? Claro, zertarako erabili orduan baita ere violentzia. Ez bakarrik ikuspuntu gizartearen banaketa honen ikuspuntutik, baizik eta baita ere gizarte talde hauek daukaten nagusitasun soziala bermatzeko eta menderakuntza sozial hori gauzatzeko bide bat, bai? Eta zentzu horretan, claro, nekazarien inguruan hitz egiten baldin badugu, nekazarien lekua mugatzen da zertara, violentzia hori sufritzera. Bai, violentzia horren objektuak izatera, bai? Claro, kontutan hartu beharra daukago ikuspegi hau oso baldintzatuta dagoela iturrien izaeragatik. Hau da, azken finean guk Erdi Aroa ezagutzeko ditugun iturriak agintariek egindako iturriak dira, bai? Beraz, beraien ideologia, beraien diskurtsoa da iturri hauek ematen digutena, bai? Eta zentzurretan, pues hori, bere nolabait, menderakuntza sozial hori legeztatzera zuzenduta egongo litzateke, eta zentzurretan baita ere violentziaren erabilera eta horren gaineko ikuskera, bai? Beraz, hitz egiten dugunean nekazariek gauzatutako indarkeriaz izango litzateke, nekazariek indarkeria edo gatazkak erabilita bai jaunen arka edo beraien artean, ze izango da, orden horretatik kanpo ateratzen den gauza bat, ezta? Izango litzateke zerbait puntuala, zerbait anekdotikoa, eta lotuta baitere, landa munduaren basakeriarekin, hau da, begiratu hauek, asto hutsak dira, hartzen dituzte, ez, bere eskura daukaten lehendabiziko gauza, harriak, dozer gauza, bai, sardea, eta azten dira, beraien artean borrokan, edo jaunaren aurka, bai. Claro, eta orain dator, nik nire buruari plantatu izan dio dana nire ikerketan. Benetan horrela zen, benetan indarkeria, benetan nekazarek ezin zuten indarkeria burutu, eta burutzen zutenean edo gatazketan sartzen zenean halako zerbait puntuala, anekdotikoa zen gizartearen ordenatik edo gizartearen funtzionamendutik atzegoena. Hori da nire galdera, eta hori da nik plantatu izan dudan galdera, Erdi Aroko gizarteaz ikertzeko, bai? Eta galdera hori erantzuteko, zuzendu du nire ikerketa kronologia eta esparru zehatz batetara, bai? Eta hor pantailan duzuena da, nik ikertu ditut 10-11 mendeak, beraz, goi Erdi Aroa hitz egin genezake, ezta, gutxi gora bera, Erdi Aro betearen hasieraz, eta esparrua izango litzateke, bai, berak pentsuen iparraldea, bai, baina zehazki erdiguneko eremuak, bai, gutxi gora bera, ez dakit ikusten den, bai, gutxi gora bera mendebaldeko Pirinioetako baiaretatik Dueroaren eraino, bai, eta beraz, artean hartuko genituzken egitura politikoak izango lirateke Iruñeko Erresuma, eta berarekin batera, Aragoiko konderria, eta gero bestetik Gaztelako konderria, bai. Hau izango litzateke, buruan besterik gabe eduki dezazuen zeintzuk izan diren nik aztertu ditudan espazioak eta garaia, bai? Azkar batean gustatuko litzaidake garaiko bi prozesu sozial, ekonomiko, garrantzitsua aipatzea. Hauestan, hauen inguraz hitz egitea, izango litzateke hitzaldi oso bat, baina besterik gabe aipatu nahiko nituzke, uste dut geroko hitzaldiaren lerroarekin jarraitzeko garrantzitsuak direlako, baina besterik gabe aipatu eta segurazki entzunak ez baldin badituzue, haien inguruan irakurri duzu edo zerbait badakizuela, besterik gogoratza izango litzateke, bai? Alde batetik izango genuke habitataren egonkortzea. Zer esan nahi dut honekin? Aurreko mendeetan zehar eman den nekazal hazkunde prozesu baten ondorioz, bai,
kronologia honetan gertatzen da habitataren egonkortzea. Bai? Hau da, herri sare batetan oinarrituriko populaketa bat egonkortzen da, baina ez bakarrik erakutsi dizuen ere horretan, baizik eta, esan dezakegu, Europa mendebalde osoan gertatzen den prozesu bat da. Bai? Izatez, gaur egun ditugun herri gehienak prozesu honen ondorio dira. Bai? Noski, aldaketa asko egon dira, batzuk desagertu dira, beste batzuk sortzen dira geroago, baina hein handi batean, momentu honetan ematen da, habitataren, edo finkatzen da, bai, habitataren egonkortze prozesu bat, baina esan dakoa, atzetiaz datorrena. Eta bestetik, gustatuko litzateke pixkat gizarte feudalaz hitz egitea, bai? Ze garai honetan, eliz erakundeen eta noblezia laikoen lurjabego handien sorrera gertatzen da. Bai? Hau da, erreinuko leku ezberdinetan zehar, nobleek, monastegiek, katedralek, eskubideak eta ondasunak pilatzen dituzte. Eta horrekin batera, ekoizpen bideen gaineko kontrola ere bai eskuratzen dute. Bai? Hau da, jaurgoen garapena ematen da, jaurgoen zabalpena, bai, nekazariek, katedralek eta abarrek dauzkatenak. Bai? Eta zein da txanponaren beste aurpegia? Bain zuzen ere nekazarien eta nekazalgoaren egoeraren okertze bat. Bai? Hau da, agintariak, eliza, noblezia, oso boteretsu bihurtzen den bitartean, nekazarien egoera okerrera egiten du. Bai? Zergatik, azken finean aurreko garaietan daukagun nekazari lurjaben kopurua murrizten da, eta gehienak, gehiena ez da lantzen duen lurren jabea, bai, beste norbaiten lurrak lantzen ditu, eta gainera horren trukean errenta edo lan zerbitzu batzuk ordaindu behar ditu, bai. Beraz, nolabait aurkituko genituzke bi txanponon, esan dudan bezala, txanpon baten bi aurpegi direnak, bai. Beraz, bi prozesu hauek, habitataren egonkortze eta gizarte feudalaren garapena. Eta hau ere bai, azkar batean, pixka bat, aipatu nahiko nuke, zeintzuk dira, garaiko gizartea ezagutzeko ditugun iturriak, bai? Nora jo behar dugu, nire interesatzen zait, 11. mendeko, ez dakit, Araba, nora joan behar naiz, bai? Ze aztertu nahi dudan. Azken finean, esan dudan jasieran aurreratu dut, baina, guk ezagutzen dugu garaiko nekazal gizartea, agintarien ikuspuntutik. Azken finean, nortzuk idazten zuten, nortzuk zeukaten dokumentuak egiteko, bai, eta idazteko eskumena, agintariek, bai, eta lotuta, eta dokumentazioa, eta dokumentuen sorrera oso lotuta dago, aipatu dudan prozesu batekin, hau da, elizaren eta nobleen jabegoaren eta eskubideen zabalpen hori, bai? Azken finean, nobleek, elizek, monastegiek eskuratzen dituztenean jabegoak hemenka, lortu nahiko duten ere bai, eskubide horien berri ematen duten agiriak, bai? Orduan, azken finean, lurrak eskuratzen dituztenean, horiek idatziz utzi nahi dituzte, eta hori da guri hein handi batean iritsi zaiguna. Guztiak ez, batez iritsi zaizkigu zeintzuk, eliz erakundek sorturikoak, bai? Hori da guri kontserbatu zaigun dokumentazioa, bai? Eta izatez oso original gutxi ditugu, bai? Lehendabiziko dokumentu horiek idazten zirenak, halako salerosketaren bat, edo doaintzaren bat gertatzen zenean, oso gutxi iritsi zaizkigu. Zer da gure eskuetara iritsi zaiguna batez ere, kopiak, bai? Dokumentu horien kopiak, monastegiek, katedraletan, eta hauen artxiboetan egiten zirenak, eta kodizetan kopiatzen zirenak, bai? Dokumentu horiek, halako liburu handietan kopiatzen ziren, eta hori da guri iritsi zaiguna, bai? Esate baterako, hemen jarri dizkizuet bi adibide, bata Leireko monastegiaren bezerro antiguo, deiturikoa, kartulario edo kodize hori sorrela ditzen da, Leireren kasuan, eta beste bat, Burgos ondoan dagoen Kardeñako bezerro gotikoa, beste halako kartulario bat, bai? Esan dakoa, nolabait dokumentuen bilduma bat. Zemotetako agiriak ditugu, zemotetako dokumentuak ditugu, batez ere salerosketak, doaintzak, eta noizbeinka baita ere gatazken berri ematen diguten halako narrazioak, bai? Eta hori da, nirea bezalako ikerketa gai batentzat interesgarrienak direnak, bai? Bueno, guazen ja
gaian sartzera. Bueno, bai, hemen daukat argazkitxo bat, gutxienez, buruan edukitzeko zeintzuk diren garai horretako pues, dokumentazioa nondik etortzen zaigu. Batez ere, eremu eta esparro honetarako mapa honetan dituzuen monastegi eta katedral zehatz batzuetan, bai? Batzuetatik, bai, hemen aipatu dut Leire, Nafarroako, gaur egungo Nafarroako lurraldean, hemen dago Kardeña, lehen aipatu dudan beste monastegi hau, done Milaga ere bai oso famatua da, Errioxan, bai, beraz, pues, bueno, hemendik eskuratzen dugu, eremu hau ikertzeko, lortu izan dezakegun dokumentazioa, bai? Eta orain, bai. Claro, gatazkaz aztertzeko, pues nik egin dudana da gaur, pues zuei aurkeztu gatazka batzuk, bai? Zer da, nekazal gatazken berri izan dezakegun, bai? Eta lehendabiziko adibidea sarrera bezala, Leireko monastegitik dator, hain zuzen ere, bai? Ikusten duzu hor mapa, gutxi gora bera pues, izango litzateke hemen dago Iruña, beraz, pues, Leireko monastegia hementxe dago, gaur egungo Jesako urtegia da, bueno, Leire hemen, bai? Orduan, hemen daukaguna da, herri ezberdinetako biztanleen arteko gatazka bat, bai? 9. mendearen amaieran gertatu zena. Alde batetik daukagu Lerda, hasi zena, Lerda eta Añoeseko herriak, eta bestetik Filerakoa, bai? Bi bando edo, bueno, baldin baduzu, bi zati, ez? Bi alde batetik Lerda eta Añoes eta bestetik Filerakoak, bai? Gaur egun desagertuta daude. Ez dira existitzen, gaur egun nukleoiek, bai? Desagertu ziren, despopulatu ziren, baina, bueno, badakigu gutxi gora beran nondik egongo ziren, batzuk, haien artean arkeologiari esker, bai? Ze Filera ere bai badaleku bat aintzinarotik populatuta zegoen eta bertan induzketak egin ziren, beraz, badakigu nondik zeuden, nahiz eta gaur egun desagertutako lekuak diren, beraz, ez joan bisitatzera, ez dira existitzen. Orduan, pues, bueno, ze esaten digu dokumentuak hauen inguruan, bai? Irakurriko dizuet. Bueno, dokumentua latinez dago, nik itzuli dizuet, baina, bueno, esan dakoa, bai? Honela dio, hain gatazka handiak izaten zituzten Filerako biztanleak, Lerdakoekin eta Añoesekoekin, ezen elkar akabatu nahi izateraino iristen ziren. Gatazka gehiagorik haien artean eduki ez ezaten, mugak ezarri nituen egun hartatik aurrera, Lerdako eta Añoeseko biztanleek gatazkarik espleiturik izan ez dezaten Filerakoekin, ez beste inorekin. Nork hitz egiten du? Hitz egiten du Gartzen Ekoitz Iruñeko erregeak. Bai? Erregeak egiten duena da Lerda eta Filera Leireko monastegiari eman. Doaintzen ematen dizkio, bai? Pasatzen dira monastegiaren herriak izatera, bai? Eta bide batez, pues, aipatzen du gatazka hau zeukatela, beraien artean elkar akatzera ere bai iritsi omen zirela, bai? Beraz, beraien arteko harremanak oso onak ziren. Esan dakoa, bai? Gaur egungo paisaia ez da inondik inora garai horretakoa, bai? Hau izango da, hau da mapa bat, 20. mendearen hasierakoa, desagertuta dago urtegia, bueno, 50ko markadakoa dela, bai? Orduan, pentsatu behar dugu paisaia ez daukala inongo zer ikusirik, bai? Hemen ditugu herriak, eta orduan esan dakoa, bai? Erregeak monastegiari, Lerda eta Filera ematen dionean gatazka honen berri ematen digu. Eta esaten diguna da, beraien artean gatazkarik ez edukitzeko, bai Lerdaren eta bai Añoesen inguruan mugaketa bat egiten du. Herri bati eta bakoitzari dagozkion lurrak definituz, bai? Eta hori ere bai gutxi gora bera berreraiki dezakegu, bai? Orduan, hori kontutan izan da, gutxi gora bera ikus dezakegu, zergatik elkar akatu nahi zuten. Hain zuzen ere, herri hauen inguruan zeuden lurrengatik, bai? Orduan, hori oso garrantzitsua da, gero, gatazkari zentzua ematen diolako, bai? Badakigu, hauen artean arazoak zeudela, batez ere, herri hauen inguruan zeuden baliabideen, batez ere, zergatik, ustiaketagatik, bai? Eta zentzu horretan azpimarratu nahiko nuke nolakoak ziren, edo zuek kontutan hartzean nahiko nuke nolakoak ziren gaur egungo, orduko herriak, bai?
Ze hauetan, pues bueno, gaur egun bezala edukiko genituzke etxebizitzak, baratzeak, landutako partzelak, baina hauen inguruan bazeuden ere bai, garai horretako jendearen biziraupenerako ezinbestekoak ziren baliabideak. Eta modu eskematikoan, zertaz ari naiz? Ari naiz mendietaz, ari naiz bazkalurretaz, basoetaz, bai, benetan, lur oso baliabide, espazio oso garrantzitsuak, bai, garai horretako nekazal jendearentzako, eta bueno, kapitalismoaren eta gizarte industrialaren garapenerako, gizarte tradizional guztiontzako, ezinbestekoak ziren baliabideak, bai. Ze gertatzen zen baliabide hauekin? Bueno, hor daukazue berreraikuntza hau, bueno, ez dut esan, baina bueno, hau Gasteiz da, gainera 10. mendearen hasieran, hain zuzen ere, bai. Esan dakoa, bai, dauzkagu etxe bizitzak, baratzeak, laborantzako lurrak, eta esan dakoa, bai, inguruko baliabide horiek, basoak, mendiak eta abar. Zer gertatzen da baliabide hauekin? Baliabide hauek apropiazio individualetatik kanpo zeuden. Eta zer esan nahi du horrek? Horrek esan nahi du, familia batek ezin zuela baso batera joan, eta modu iraunkor batean berataz berenganatu, bai? Zergatik, ziren kolektiboki ustiatzen ziren baliabideak, bai? Herri baten, edo auzokideen talde batek, edo herri desberdinetakoek, bai? Modu kolektibo batean ustiatzen zituzten baliabideak. Zesan bezala, oso baliabide garrantzitsuak ziren, eta erabilerak ere bai anitzak ziren, bai? Zertarako? Esate baterako, laborantzarako, bai? Azken finean, baditugu laborantzako partzelak etxe bizitzetatik hurbil, baratzeak eta abar, baina baita ere, basoetan, mendietan, laborantzarako lurrak prestatu alziren, bai? Batzutan modu sakonago batean, bai, partzelak sortuta, esate baterako bagoldearen bitartez lurra soilduz edo luberrituz, beste batzutan suaren erabileraren bitartez, eta garaiko testigantzak ditugu suaren erabileraren inguruan alako esparru batzuk, bai, prestatzeko, laborantzarako, eta bertatik, usta batzuk jasotzeko, noski basoaren ustiaketarako, bai, egurra, ez bakarrik eraikuntzarako, baizik eta, pentsatu, berotzeko, elikagaia prozesatzeko, argirako, bai, basoaren baliabideak ezinbestekoak ziren, eta bazkalurretaz aparte, animaliak ere bai eramaten ziren basoetara, bai, batez ere, txerriak, ze hauek, bakizuen moduan, eskur eta pagatxekin elikatzen ziren, bai. Orduan, baziren, esparru hauek, oda, mendiko esparruak, basoko esparruak, bazka esparruak, modu kolektibo batean eta herriko jendearen akordioen eta negoziazioaren bitartez kudeatzen ziren esparruak. Hori argituta, bueltatuko gara gure kasura, bai? Eta esan dakoa, gutxi gora bera berrereikita Iruñako Erresumako erregeak egin zuen mugaketa hori, ikus dezakegu nondik zijoan gatazka, bai? Ze batez ere mugaketa bi eremu kontutan hartzen ditu. Hau, Onseia ibaia da, bai? Hemendik pasatzen da. Eta gutxi gora bera mugaketak bi leku ukitzen ditu edo bi lekuren inguruan badoa, bai? Batetik, Onseia ibaiaren lautada emankorren inguruan, beraz, batez ere laborantzarako emankorrak diren lurrak, eta gero ja pizka bat gorago, hemen ez da oso ondo ikusten, baina hemen erliebea malkartsuagoa da, terraza moduko batzuk daude, klaro, hau ez da hain aproposa modu iraunkor batean lurrak landatzeko, baina bai alako, noizean behinko suaren bitartezko, laborantzak eta abar burutzeko, bai? Eta gainera, zonalde honi buruzko geroko agiren bitartez, badakigu ere bai, herri hauek inguruko mendiko esparru asko luberritzen zituztela, bazkarako edo gurra lortzera zuzenduta zeuden mendiak izan ezik, bai? Beraz, nondik dijo gatazka hau? Bazken finen daukaguna da familien biziraupenerako ezinbestekoak diren baliabideak eta hauen erabilerako, eta hauen erabilera barkatu kudeaketa sakona eskatzen duena, bai? Erabilera eta baita ere bere gestioa, bai? Bere kudeaketa. Ez bakarrik kudeaketa baizik eta noski, kontrola ere bai, bai? Zertarako, batez ere, erabiltzaileek bertakoek egin zezaketen erabilera kaltetzeko, ez kaltetzeko barkatu, hau da, kanpokoek ez etortzeko eta bertakoek egiten zituzten erabilerak, egiten zuten gestioa ez kaltetzeko. Eta horrek zer eskatzen zuen, bain zuzen ere, mendi eta baso espazioen zaintza eta defentsa lanak.
Eta pentsatu ezakegu hortik zijoala gatazka, bai? Hau da, kontrol horrekin lotuta, iritsi zen momentu batean non herri hauetakoak elkar akatu nahi izatera iritsi zirela. Behin baino gehiagotan Agirrek esaten duen moduan, bai? Beraz, azken finean, herri hauen egunerokotasunaren esparruan kokatuko litzateke gatazka, bai? Ez da gauza anekdotikoa baizik eta, benetan, garai horretako jendearen egunerokotasunean bete-betean dagoen gatazka bat edo kontu bat, bai, arazo bat. Mendiaren defentsa eta kontrol praktika hauetan sakontzeko beste kasu batera joko dugu orain, bai? Eta orain, Iruñeko resumatik ateratzen gara, Gaztelako konderrira joateko, bai? Zehazki, Oñako monastegiaren fundazioaz mintzatuko naiz. Eta, ikusten duzuen moduan, gaur egun, gutxi gora bera Burgoseko probintziaen iparraldean kokatzen gara, bai? Eta, ze gertatzen da, ze daukagu hemen? Hemen, 1011 urtean, Antxo Gartzeak eta Urrakak, Gaztelako kondeek, San Salvador monastegia fundatu zuten Oñako herrian. Bai? Hemen daukazue Oña, gaur egun hau bai existitzen da. Eta San Salvador monastegia baita ere existitzen da. Orduan, kondeek monastegia sortu zutenean ondare zabal bat eman zuten, bai? Hau garaiko praktika oso orokortu bat da, bai? Hau da, agintariek halako monastegi bat sortzen zutenean, zerotik egiten zutena zen, ondare handi bat ematen zieten beraien erresumetan, beraien konderrietan, bai? Eta hori egin zuten San Salvadorrekin, bai? Eta, hori, esandakoa, kondeek, herriak, monastegiak eta bar eman zizkioten San Salvadorri konderri osoan zehar, baina horrekin batera ere bai, monastegiaren inguruan, San Salvadorreko monastegiaren inguruan, koto zabal bat sortu zuten. Eta esango duzue, ze demontre da koto bat? Koto bat izango litzateke monastegiaren inguruan sortzen den esparru bat, monjen kontrol zuzenaren azpian egotera pasatzen dena, bai? Hemen duzue, kotoaren berrera ikuntza, gutxi gora bera, ikusten duzuen moduan, San Salvador monastegiaren inguruko aranak, mendiak, basoak, bai, barneratzera pasatzen zen esparru nahiko zabal bat zela, bai. Noski, espazio hauek guztiak, aurretiaz, inguruko biztanleek ustiatzen zituzten. Hemen jendea ez zuten kanporatu, bai. Aurretiaz jendea zegoen, eta horren ostean jendea egoten jarraitzen zuen, bai. Orduan, klaro, kondeek Oñako monastegiaren koto hau sortzen dutenean, ze behar dute, inguruko jendeekin baita ere negoziatu edo aldaketa hoiek nola gauzatzen ziren eta nondik norako hoiek zehaztea, bai? Eta negoziazio honetan, Oña inguruko aitonen semeek parte hartu zuten. Zer dira aitonen semeak? Aitonen semeak, edo infanzoiak, badira bertako komunitateen goreneko estatu soziala daukatenak, bai? Esan genezake, nolabait buruzagitza eta bitartekaritza funtzioak betetzen zituztenak herri hauen barnean, bai? Nolabait, buruzagitza bat bezala definitu dezakegune baldin baduzue, bai? Klaro, Oñako koto hau sortzerakoan, badaukagu agiri bat honen berri ematen diguna, eta baita ere negoziazio horren berri, bai? Kondeak eta inguruko jendeek egiten dutena, bai? Eta hau da. Hau da, aitonen seme hauek, Oñako inguruan dauden jende hauek esaten dutena, bai? Gu aitonen seme guztiok, Oñaren inguruan gaudenok, akordio honetara iristen gara zurekin, Antxo kondarekin eta zure emazte Urraka kondesarekin. Ezen termino horien barnean, gutariko inork ez duen aurrerantzean gizonik harrapatuko, ez hilko, ez bere abereak edo tresnak konfiskatuko. Klaro, ze esaten dute aitonen semeek? Esaten dutena da, eta onartzen dutena da, ez dutela mendi hauetan, basoetan, bai, tresnen edo animalien konfiskaziorik egingo, eta ez dutela inork harrapatuko ezakatuko, bai? Hau da, ordura arte, beraiek egiten zituzten zaintza eta kontrol jarduera hoiek egiteari utziko diotela. Zergatik, monastegiak eta bere zaindariak arduratuko direla hoiek egiteaz aurrerantzean, bai? Orduan, honekin daukaguna da, monastegi honen, koto honen sorrearekin daukaguna da berri bat ematen diguna informazioa aurreko praktiken inguruan, bai? Esan dugun, aurretiaz aipatu ditudan mendiaren, basoaren zaintza jarduera hoietaz, bai?
Non hemen ikusten dugu, herri hauetako nolabait buruzagiek edo betetzen zituztela funtzio horiek, bai? Eta izan zitezkela, animalien harrapaketatik, gauza igual puntualago bat, gauza serioagoetara, bai? Pertsonak akatzera ere bai? 11. mendeko beste testigantzen bitartez, sakondu dezakegu mendien defentsa ekintza hauetan, bai? Herrien arteko gatazkek erakusten dute herri ezberdinetako biztanleek mendi edo bazka lurren ustiaketa eta gestioan parte hartzen zutenean, aldi berean ere bai, defentsa lan hoiek partekatzen zituztela, bai? Hau da, herri desberdinek baso berdinak, aran berdinak, mendi berdinak ustiatzen zituztenean eta beraiek hoiek kudeatzen zituztenean, beraiek ere bai hartu behar zituztela mendi hoiek babesteko eta zaintzeko lanak, bai? Eta hauei iturriek defentsa lan hauei iturriek modu desberdinetan deitzen diete, bai? Batzutan esaten die guardia, bai? Hau da, zaintza lana, hori ez dago inongo zalantzarik, eta baita ere apellido izen erabiltzen da. Apellido ez dauka abizenarekin inongo zerikusirik, apelere hitzatik dator, bai? Eta esan nahi du deitu aditza da, bai? Hau da, kanpotarren edo halako mehatxuren bat gertatzen baldin bazen mendi hauen ustiaketaren inguruan, bai? Zaindariak arduratu behar ziren deitzeaz, bai? Bere auzokideak deitzeaz, eta hauek biltzen ziren apellidoan edo halako partidan edo nahi duzuenean, bai? Zertarako mendien defentsara. Bai? Eta, klaro, horrek eskatzen zuen, batez ere, mendiko esparru zabaletan, zaindariak edukitzea, baina esan dakoa, bai? Herriko jendeek, modu autonomoan, beraiek antolatuta eta gauzatzen zituzten defentsa eta kontrol jarduerak, bai? Eta hemen argazkian jarri dizuet kasu bat, bai? Hau, gaur egungo Errioxako lurraldea da, bai? Hemen, mapan oso txiki ikusten da, baina, hemen dago Logroño, bai? Hemen Don Emiliaga. Eta hau, demanda mendizerra da, hemen mendilerronek baditu aran desberdin batzuk, hau, zehazki, Tobia aranaren, Tobia ibaiaren arana da, Tobia ibaia mendik pasatzen da, eta 3 herri hauek ditugu, bai? Kolia, Tobia eta Matute. 3 herri hauek izaten ziren aran honen ustiaketa arduratzen zirenak, eta guardia eta zainketa lan hauek partekatzen zituztenak, bai? Beste kasu bat, berdina, hau berriro Gaztelan kokatzen dugu, bai? Burgosetik oso gertu. Bestea, bada mendiko esparru zabal bat, bai? Non aran handi bat daukagu, hor demanda mendilerroan, hori da sistema zentralaren, berdialdeko sistemaren iparraldea, baina hau oso aran txiki bat da, bai? Beitu, hemen dago Burgos, eta kasu honetan da Orbanejako arana, iturriek horrela ditzen diote, bai? Eta Orbanejako arana ikusten duzen moduan, 2, 3, 4, 5 herrik osatzen dute. Eta bada, hemen dago Atapuerka, Atapuerkako mendizerra da, oso mendil txiki gutxi batzuk, bai? Hemen dago ustiategia. Baina, bada, azken finean, menditxo hauek eta ibai honen zati hau, bai? Baina, hala ere, oso esparru txikia den arren, ikusten dugu 5 herri hauek parte hartzen zutela mendi eta baso hauen ustiaketa eta kudeaketan, eta arduratzen ziren apellidoaz. Bai? Hau da, guztiak elkartzen ziren, guztiak bat egiten zuten, halako mendien mehatxuren bat gertatzen baldin bazen, bai? Edo, behar baldin bazuten, mendiak babestu edo, eta abar, bai? Klaro, halako praktikek nekazal gatazkak eragin zezaketen, bai? Leire inguruan ikusi dugunaren antzekoa, bai? Eta iturriek ere bai, hain zuzen ere, gatazka bortitzen berri ematen digute. Praktika, defentsa praktika eta zainketa lan hauei loturikoa. Eta gatazka horiek lehertu alziren esate baterako animalien harrapaketen ondorioz, bai? Eta hau da, erakutsiko dizudan beste hurrengo kasua, bai? 1978 urtean, Gartzea Fernandezek, Gaztelako kondeak, Kobarrubiaseko monastegia sortu zuen. Beitu, atzera joango naiz. Igual atzera egi, baina bueno. Bai. Burgos, Kobarrubias hemen dago, bai? Beitu, hemen dago Oña, hemen dago Leire, Kobarrubias hemen, bai? 1978 urtean,
Gaztelako kondek beste monastegi bat sortu zuten, bai? Kasu honetan Kobarrubiasekoa. Eta, beste kasuan ikusi dugun moduan, kondeek, halako monastegi bat sortzen zutenean, hornitzen zuten jabetza eta lur desberdinekin, bai? Kondeak ere bai, Kobarrubiasi eskubide desberdinak eman zizkion, bai? Eta horren artean, monastegiaren fundazioaren berri ematen digun agiriak honakoa esaten du Kobarrubiasi emandako herri edo beste monastegi txikiei buruz. Honela dio. Herri horietako biztanleak zein monastegietakoek beste herrietara animaliak harrapatzera lantzekin, eskutuekin eta harriekin joaterakoan gatazka bat lehertuz gero, ez dute isunik ordainduko zauriengatik edo erailketengatik. Isunena alde batera uzten badugu, agiri honen testigantza oso adierazgarria da. Zergatik, azken finean erakusten digu nekazariak antolatzen zirela, armatzen zirela, claro, ez ditugu ezpatekin aurkituko, baina bai lantzak, harriak, eskutuak, halako armamendu pizkat oinarrizkoagoa, bai? Eta halako taldeak antolatzen zituztela animalien harrapaketen ondoriozko gatazkak sortatzen baldin baziren, bai? Azken finean, esan dakoa, bai? Nekazariek halako taldeak antolatzen zituzten kanpotarrek kendutako animaliak berreskuratzeko, baina baita ere, zertarako, beraien animaliak, beraien hartaldeak, beraien basoak babesteko, bai? Eta honen kasurik argiena, aurkitzen dugu berri hori bai Gaztelan, Kastrojerizeko foruan. Kastrojeriz bada, honen ikusiko duzu mapa, erakusten dizut orain, barkatu. Hemen dago Burgos, bai? Hemen dago Burgos, hemen dago Kastrojeriz. Orduan, ze daukago hemen? Kondeak ematen duenean, Kastrojerizi ematen dionean forua, bai, bertako jendeen jarduera militarraz ere bai aipatzen da. Eta oso adierazgarria da, nola, bertako biztanleak zelkatzen ditu jarduera militarraren arabera. Esaten du, alde batetik daudela zaldunak, eta alde bat eta bestetik daudela oinezkoak, bai? Zaldunak izango ziren aitonen seme, infanzon hoien oso antzekoak. Eta bere izenak esaten duen moduan izango ziren estatus sozial goreneko pertsonak, bai, eta zaldia mantentzeko gai izango zirenak, bai. Baina alere naizta banaketa hau egon, foruak esaten digu, biak, bai oinezkoak, bai zaldunak, elkartu egiten zirela, halako gatazkarik sortatuz gero, animaliak berreskuratzeko gatazkarik gertatuz gero. Eta guztiak elkartzen ziren, beraien animaliak, beraien bazka, eskubideak babesteko, bai? Honela dio, kanpotarrek Kastrojerizeko abereak harrapatuz gero, zaldunak eta oinezkoak bildu daitezela, eta haien bila joan, konden zein beste agintarien herriak erasotuz, haiei kendurikoa berreskuratu. Eta oso interesgarria da, ze gainera, gertakari zehatzen berri ematen digu. Ja ez da gauza bat modu orokorran edo abstraktuan botatzen duen agira, baizik eta gertakari zehatz batzuk aipatzen ditu. Hau, honen modukoa esate baterako, bai? Egun haietan, Diego Pérez etorri eta gure abereak konfiskatu zizkigun eta Villasilosera eraman. Hemen dago Kastrojeriz, hemen dago Villasilos, bai? Beraz, inguruko herrietaz ari gara. Haren atzetik joan ginen, oda Kastrojerizekoak, haren atzetik joan ginen, eta herri hura suntxitu genuen, eta bertan 15 gizon erail eta kalte handia eragin. Horrela, gure animaliak indarrez berreskuratuz. Beste bat, garai hartan, Urraka printzesaren merinoa etorri zen, gure animaliak eraman zituen, eta Bizmalon printzesak zuen, jauregian gorde. Hemen dago Bizmalo, bai? Haren atzetik joan ginen, herri eta jauregi suntxitu, eta ahal izan genuen beste ardo edan genuen, eta edan ezin genuena lurretik bota. Bueno, interesgarria. Baina, bueno, batez ere, azpimarratu nahi dudana honekin, da nola auzokoek
burutzen dituzten eraso hauek lotzen dira guztiak zerekin, abeltzaintza jarduerarekin eta beraien bazka lurren kontrolarekin, bai? Azken finean, inguruko herrikoek beraien animaliak kentzen dizkietenean, beraien eskubide horiek zalantzan jartzen dituzte, bai? Aldiz, halako menderatze ekintzek bitartez, zuzenean joaten dira eta bertakoak akatzen dituzte eta beraien animaliak berreskuratzen dituzte, bai? Halako ekintzekin baita ere ze burutzen dute Kastrojerizekoek, bai, inguruko herrien menderakuntza ere bai, nolabait azpimarratuz, beraiek direla, bere inguruko lurraldearen ustiaketaren gaineko kontrola daukatena. Eta ja maitzeko, pixka bat gustatuko litzaidake ondorio batzuk plazaratzea hasieran planteaturiko hausnarketarekin lotuta, bai? Adibide hauekin, ikus dezakeguna da, 10 eta 11. mendetako nekazal gatazkak ez direla gertakari anekdotikoak izan, bai? Baizik eta landa gizartearen funtzionamenduaren ondorio zuzena. Azken finean, elementu estrukturaletaz ari gara, bai? Ze iturriek indarkeriaren erabilerari loturiko praktiken multzo baten berri ematen digute, bai? Eta hauek eragiten ahal zituzten gatazken berri. Eta hauek lotzen dira zuzenean gizartaren funtzionamenduarekin zergatik, zemendien eta basoen kudeaketarekin eta kontrolarekin lotuta daudelako. Hau da, garaiko jendearen biziraupenerako ezinbestekoak ziren baliabideak. Bai? Baliabideak, esan bezala, kudeaketa eta gestio sakon baten beharra zaukatena, modu kolektiboan egiten zena, eta aldi berean baita ere defentsa eta kontrola modu kolektiboan egiten zen. Bai? Beraz, nekazari taldeek modu autonomoan antolatzen ziren eta zaintza eta defentsa ekintza burutzen zituzten beraien baliabide hauek babesteko eta hori, beraien eskubideak baita ere defendatzeko, bai? Eta bueno, hau izan da dena, espero dut interesgarria sortatu izana. Mila esker. Mila esker zuri, Aitor, oso interesgarria da, ze gainera gauza asko planteatu dituzu, nolabait, niretzat pixka darregarrena izan da, nola esan dezagun jendeak ez daukan kapazidadia, mugak ere aldatzeko gutxien aipatu dezula izan da erregea eta kontea eta botzaina, eta hori interesgarria da beti herriari buruz hitz egiten degunean, ez? Hori esan da, ez dakit, zeo zer komentatu nahi baldin badezue, dozein galdera edo zeo zer komentatu nahi baldin badezue, hori izango litzateke momentua. Txen, igual daukagu mikro bat edola, igual eskatuko diote. Zu bati. Bueno, lehenik eskerrak eman Aitorri txarla honengatik, hitzaldi honengatik asko disfrutatu dut eta txarlaren eduki guztia. Ni bi galdera nituen, bata zehatzago da eta beste apur bat orokorragoa komentatu dituzun kontu batzuen harira. Alde batetik iturriei buruz hitz egiten zeundela, kartulariak komentatu dituzu eta kartulariak problematizatu bai, nola batez ere gure eskura dauden iturriak direla agintariek produzitutakoak. Eta nire galdera da ea aldagoen zirrikiturik hortan, hau da, ea badugun lehiorik nekazal munduan dauden idatzien inguruan, iritsi diren edo kontserbatu diren batzuk, ala ez dugun inolako esperantzarik alako konturik izateko. Eta bestetik galdera orokorrago bat, alde batetik asko gustatu zait nola hasi zaren azaltzen estatu liberalen ezaugarrietako bat dela, ala biolentziaren inguruko diskurtsoen gaineko zilegitasuna eta kontrola beraiek izatea. Eta bestetik ikusi ditugun adibideekin ikusi dugu Erdi Aroan diskurtsoien gaineko kontrola duena Eliza dela. Eta nire galdera zen ea
konparaketa hori egin daitekeen, hau da, mundu garaikidean estatuak duen paper hori, kontrol ideologiko hori ezartzeko biolentzien gainean, konparatu daitekeen Elizak daukan gaitasunarekin biolentzien gainean ere bai, zure iritziz. Eta horiek dira nire bi galderak, mila esker. Mila esker. Bueno, bai, azken finean esan dakoa, bai, Eliz erakundek sortutako dokumentazioa daukagu, hori da gure eskueta iritsi dena, baina baditu gure bai salbuespen batzuk noski. Eta aipatu dudan azkeneko kasua Kastrojerizeko foruarena bada Kastrojerizeko komunitateak berak kontserbatu duena, bai, hau da, kondeak eman, eta horren gainean dauden berriak, claro, dokumentua iritsi zaigun moduan 12. mendeko erredakzio bat da, beraz beranduagokoa, baina dokumentua komunitateak berak kontserbatua, eta nik aztertu izan dut dokumentu hori sakonago, nik uste dut baita ere, nolabait bertakoek kondetik jaso dituzten agiri horiek kontserbatu, eta halako diskurtso egituratu bat garatu zutela. Eta hori da gaur egun daukaguna, bai, horren inguruan, bai, nolabait, abiapuntua kondeak eman zizkien eskubidetatik abiatuta, eta geroko gertakarien narrazioak, bai, eta alde horretatik Kastrojerizekoa nahiko salbuespen berezia da, eta kasu polita baita ere, bai. Gainontzekoa, baditugu aipamentxoak hemenka, baina oso gutxi, bai, batez ere hori Eliz erakundek kontserbaturikoa daukagu. Eta bestea oso galdera ona, oso galdera polita, eta nik uste dut, bai, esarri daiteke konparaketa bat, klaro, ze punturaino ere bai konparatu ezazen ditzakegu, garai bateko eta besteko menderakuntza sistemak, ez? Batez ere, hori, alde batetik ari gara gizarte, eta ari naiz, plano marxista batean mugitzen, bai? Alde batetik daukagu sistema produktibo feudal bat, eta bestetik sistema produktibo kapitalista. Claro, estatu liberalak dauka indarkeriaren, edo saiatzen da indarkeriaren, ez bakarrik materialki hori edukitzen, monopolio hori edukitzen, baizik eta diskurtso ere bai menderatzen, bai? Eta berak kontrolatu ezin duen indarkeria guztia, terrorismoz edo kalifikatzen du, bai? Zentzu horretan ere bai, halako zerbait daukagu Elizarekin, noski, bai. Azken finean, ze daukagu, Elizak halako gatazken berri ematen digunean, o Elizek katedralek monastik halako gatazken berri ematen digunean, badira, beti bere interesetatik, eta hori lotzen da ere bai, gero esandakoarekin, hau da, azken finean zergatik irudikatzen zaizkigun nekazariak, basatiak bezala, elkartzen direnean eta jaunaren aurka egiten dutenean, bai? Azken finean, beraiek inposatu nahi duten menderakuntza sozial horretatik horren aurkako ekintzak direlako, bai? Orduan, claro, alde horretatik, diskurtsoaren gaineko kontrola edukitzea oso arma garrantzitsua da, eta baitere, ez da bakarrik ideologiko, baizik eta beraien menperakuntza materialaren kontrapartida bat bada, ez? Bai, konparagarriak dira, noski bai, kontutan izan da, hori, sistema eta gizarte desberdinetaz ari garela, baina bai, eta konparaketa iruditzen zait aproposa, bai, mila esker galderagatik. Eskerrik asko Aitor, zure hitzaldiagatik. Eta, nire galderak pixkat sinpleagoak dira, nabaritzen da nork lantzen duen goierdiaroa. Nik jakin nahiko nuke, badakizu baita nire gaiak zintzuk diren, baina nekazal gatazka hauetan nobleziak zenolako papera daukan edo hori iturrietan ikus daiteken, esan nahi dut ez dakit nolabaiteko moderador moduko egiten dute, alde batera jotzen dute, bestera sustatzen duten violentzia edo indarkeriaren erabilera hori. Eta gero beste alde batetik ikusi gu, azaldu ezkiguzu pizkat, ematen diren herri ezberdinen arteko gatazkak, baina ikusi ahal izan duzu baita herri hoien barruan
ez dakit individualki edo familialki edo talde txikiagoen artean horrelako gatazkak ematen diren non baita ere indarkeria erabiltzen den, esango dugu, baliabide baten moduan, esan nahi dut, igual eskala txikiago baten ere horrelako egoerak ikus daitezken? Herri berdinaren baitan diozu. Bai, hori da. Bai, erantzungo dizut azken honi, lehenik. Hori bada, azken finean, galdera bat egin beharrekoa, zebet gehienetan dauz alako gatazka ditugunean, badira, hemengoen aurka, hau da, oso gutxi daukagu benetan, herri berdinaren baitako gatazken berri ematen diguten informazioak. Eta azken finean hori bai oso lotuta dago, ze gatazka hauen inguran daukagunean, bada, eta horrela lotzen dut lurrengo galderarekin. Daukaguna ze da, monastegi honen edo beste honen herria, berarena ez den beste herri baten aurka. Azken finean, horregatik, klaro, baita ere, eta lotuta Andrearekin esandakoa, hori dago nolabait agintarien ikuspegia daukagu izatearen ondorioa, bai? Azken finean, ze gatazken berri ematen digute, beraien interesen aurka zuzenean jotzen duten gatazka horien berri, bai? Orduan, badaude, halako berriren batzuk, bai, non herri baten baitan, desadostasunak ere bai, bazeudela kontatzen digute, bai, hain zuzen ere Errioxa aldera, Done Milaga, San Millan inguruan, bai, erakutsi dizuet Tobiakoa, San Millanetik nahi hurbil dagoena. Badago gatazka bat, non esaten den, hemendik hurbil. Badago gatazka bat, non esaten den herri batekoak ez diotela monastegiaren aberei beraien animaliak beraien basoetara eramaten uzten, bai? Eta hor, kristo bat montatzen da, ze etortzen dira nekazaria, botatzen dituzte monjeen behiak, suntsitzen dituzte beraien kabaina, bueno, azkenan erregak parte hartu behar du, eta abar. Baina, interesgarria da, ze hau egiten dutenean, esaten dute, ostras, pues igual, se nos ha ido de las manos. Eta badaude batzuk esaten dutenak beste, ostras, agirak horrela dio, gainoen eso interesgarria da. Esaten dute, ostras, pues es que igual nos hemos pasatu gara, igual monastegiek bai, eduki dezakete hemen eskubiderik, bai? Hori ere bai lotuta dago, batez ere monastegiek izan zezaketen aliatuekin, bai? Edo beraien aldekoak izan zitezketenak herri batean edo bestean, bai? Eta azkenan, usten diete, bai? Eta hori, ez daukago inbesteko informaziorik, batez ere hori, daukaguna direlako sujetoak dira, sujeto kolektibo individualak, gehienetan herriak direlako, bai? Herri hau edo beste hau, kasu hori kenduta, orain ez zait besteren bat burura etortzen, baina oso gutxitan. Eta nobleak, hori, azken finean, noble laikoaz ari zara, ez? Nobleak agertzen direnean, agertzen dira herri honetan edo bestean interesak dituztelako, bai? Eta halako gatazkarik sortzen baldin bada, beraien mendekoen alde egiten dute, bai? Beraien eskubideak defendatzen dituzte baso hori ustiatzeko edo beraien animaliak mendi horretara eramateko, bai? Osea, ez hainbeste bitartekaritza bezala, baizik eta halako, hori, gatazka eta bi alde sortzen direnean, alde bat beste baten aurka, ikus ditzazkegu nobleak alde batean edo bestean, bai? Edo biet, bai. Ni esker. Galderarik, zehozer esateko, bai. Nik ere, azpimarratu nahi dut gauza bat da, oso, zu komentatu dezuna, oso interesgarria dela 19. mendea eta liberalismoa beti aipatzia, gezurra baldin badirudi ere, erdiaroari buruz hitz egiten degunean, igual batzutan ez gara konturatzen 19. mendeko terminoak askotan ari garela erabiltzen. Eta, por cierto, marxismoa izango litzateke 19. mendeko azken finean produzio bat. Ez nik uste hori oso interesgarria dela, ez? Ez dakit bakarrik hori esan nahi nuen, edo. Ez dakit beste galderarik dagoen, edo beste zer daukazuen komentatzeko esateko. Edo gehitzeko. O gehitzeko, o kentzeko. O kentzeko, edo zalantzan jartzeko. Edo bestela, ja bukatutzat emango dugu gaurko hitzaldia, eta, jakin datorren astean ere, beste bat egongo dela, eta jarraituko degula J Fuego erdiaroarekin zetik ez. Bale? Venga, eskerrik asko tortzagatik.